Lotxe eta lotxen egunerokoa. Kaixo lagunok, gaur egun gazi gozoa izan dugu. Osaba oporretan doa eta aste batzuk emango ditu kanpoan. Lotxek sekulako atxekabe hartu du. Haze tristura, hilabete emango dugu, osaba ikusi gabe. Tira, Lotx, lasai egon, hilabete besterik ez da izango. Osaba agurtzera joan gara eta nereak bonboiak eramateko ideia eman digu. Aitortu beharra daukat, hasieran oso triste jarri naizela. Baina ondoren, agur polita egin diogula osabari bonboiei esker. Hori bai, uste dut bonboien kontuak nahazpia sortu duela etxean. Itzaskun, zuere bonboiak egitera joan zara. Ekarri hori ona! Bonboiekin zer gertatu den? Ba, ezertxo ere ez. Ez dut ezer esateko honen inguruan. Eta utzi ni grabatzeari, Lotx! Tira, zer gertatu den jakin nahi baldin baduzue, badakizue betiko lekuan ikusi makusi. Lotx eta Lotx, ikusi makusi.